Hartu, ¡Venga, Neko! Euskal Herriko ordezkariren bat. Oso zaila da ere, zakua hor bira hartu dezake, lastoak bira hartu dezake. Kontu zibili beharra dago ere, gorputza zakuarekin ez kolpatzeko. ¡Venga, man! ¡Ad! ¡Echi! ¡Ad! ¡Ay, ay, ay! Eta bez eta lehenengoan erorizidak zaizkien Lapurdiko taldean azkenean gainik izan dira. Kontu zibili dago ere soka eskutik irristez egiteko eta hortxe, naiz eta denbora joduen azkenengo golpea eman beharra dago. Erabakigarria izan daitekelako hortxe bukatu ditu.